bizitza izango naiz bakarrik. Eskerrik asko guztioi, ze azkeneko 15 hilabete ez dakit. Oso babestua sentitu izan naiz, naiz eta hor barruan egon urruti eta hori, baina mi esker benetan ez den zelako inoiz sentitu bakarrik eta hori oso garrantzitsua izan da aurre egiteko bizi duan egoerari eta beste kidek ere barruan bizi duten egoerari eta esan igual kanpotik, kaletik azken aldian etzun izan diren berriak oso esperantzatsuak edo izan direla, baina kontuan hartzeko espetxetan bizitzen den egoera benetan oso larria dela eta azkeneko garaian inkluso asko ze estuagoa izaten ari dela eta hori ba jarraitzeko borrokan eta ni orain batuko naizela zuei eta hau pa hortenak. Ate garte!